Haupa ekipo, zer moduz entrenoiek? Bueno, seigarren astea eta pixkanaka igerik eta entrementuak lusatzen. Oraingoan, saio bakoitzean 1500 metro egin beharko ditugu. Taula irakurtzean RB eta AB kontzeptuak agertzen dira. Biak gauza bera esan nahi dute. RB, respiración bilateral, eta AB, arnasketa bilaterala. Horrek zer esan nahi du? Hiru brazadatik behin hartu behar dugu arnasa. Batzutan eskuin aldera eta bestetan eskerraldera. Ese kontzeptua ere agertzen zaigu, sprint esan nahi du, bakoitzaren tope abiadura. Astearteko entrenamenduari dagokionez, azpimarratu E bat eta Z bat gauza bera direla, aurreko astean bezala. Eta orain arte bezala, igandeko entrenamentuan aldapa sartu behar dugu. Korrikaren kasuan, progresiboekin jarraitzen dugu, baina lehen aldiz E4 abiadurara iritsi beharko dugu. Azkenik, igande honetan ez dugu dena jarraian egin beharko. Entreno batetik bestera, 2 edo 3 orduko tartea utziko dugu. Animo eta besarkada.